Guneak ezagutuz, memoriara hurbil zaitez. Memoria guneak web plataformak lagundu nahi dizu 1926ko kolpe militarrean matxinatuek erabilitako indarkeria hitz egiten diguten Nafarroako toki eta espazioak ikuspegi kritiko batez deskubritzen eta berpizten. Beldurraren bidez euren proiektua inposatzeko, Bigarren Errepublikaren legezkotasun demokratikoaren aurka altxatu zirenen indarkeria jasan zutenen oihartzunak, oraindik gordetzen dituzten espazioak, tokiak, guneak, ibilbideak, mugarriak. Ezberdin pentsatzen zuena, erabat baztertzen zuen proiektu honek. Hala eta guztiz ere, eutsi ziotenen istorioek irauten duten espazioak dira hauek. Azken finean, memoria kolektiboaren gertaera garrantzitsuak lekukotzen dituzten guneak. Bertan gertatu zenari buruz hausnartzera eta gelditzera gonbidatzen zaituztenak. Bere memoria, etorkizuna eraikitzeko tresna bihur dadin, askatasunaren, justizia sozialaren eta bizikidetzaren balio partekatuetan oinarritua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.